egunon, Euskal Herria Bildutik etorri gara lehendakari gaia eta lehendakari orde gaia, Bea Ilardia. Eta gure elkartasuna, gure babesa eta gure besarkadarik handiena eman nahi dizkiegu herri honetako emakume eta gizonei bereziki Jaizkibel konpainian daudenei. Guk uste dugu emakumeen alde ez dala egin behar bakarrik, urteko egun bakarrean, martxoaren 8an, alderdiek ikasi beharko lukete, emakumeen eskubideak egun batetik aurrera defenditu behar direla, urte osoan zehar, eta guk alderdi guztiei deia egin nahi diegu hain zuzen ere, emakumeen eskubideen alde egin dezatela, egun guztietan, eta bereziki beraien jaietan. Eta esaten dudan moduan, gure elkartasuna, gure besarkada eta gure musurik handiena, batez ere hemengo emakumeei.